Ja, bueno, Errepublika 1951an eratu zen, 51tik 57 arte, ezta? Eta 51an Errepublika eratu zenean, orduen hasi zen mugimendu asko, abertzaletasuna, hasi zen indarra hartzen, batez be Bizkaian eta bertako herrizetan eta behin hon bai, Batzokiz eratu zen, eta lehen esan dudana, hainbat ekitaldi kulturalak, historia, antzerkia eta emakumeak, ezin dugu zaztu, emakume abertzale batzak, bebaia baino egon zen, eta hainbat lan egitea bien. Eta 57an dana hori, dana bertan bera geratu zen, eta hortxe amitu zen Batzokiko orduko sasoiko lana, eta ibilbidea. Gero berriro berreskuratu zen, 1977, 1978 urtean, neoko hauteskunde demokratikoekin da hori, hasi zen berriro martxan berriro.